Arrasaten gaude Debagoieneko ospitalaren atzeko aldean, izan ere bertatik hemendik hasten dira Kurtzetxiki mendira doazen bi ibilbide. Arrasateko udala eta Besaide Mendizale elkartea ibili dira ibilbide horiek prestatzen, batak 11 kilometro ditu, besteak 6 kilometro eta erdi, eta geuk ibilbide horien berri jakin nahian Arrasateko udaleko ingurumen zinegotzi Josu Peredarekin eta Besaideko Aitor Zubiagarekin egin dugu hitzordua. Hementxe dauzkagu biak, kaixo bioi. Egunon. Bueno, Josu, komenta idazu, udaletik, hainbat lan ikentzabitza, herriko ondaria berreskuratu nahi xean, ez da? Azpimarratu idazu lan, lanen batzukero. Bai, bueno, Arrasaten, bueno, dakitzuen moruen planeamentua ba, berrizten gabitz, eta planeamentuan ba, dau alde batetik lur hiritarra eta bestaldetik lur hiritarra zina, ez da? Eta orain gontan, ba, indarra gure izentzau jartzie lur hiritarra zinaren planeamentuari, ez da? Eta arautzie, ba, zer egin leken, da zer ez leken egin lur zail desberdinetan Arrasaten, ez da? Eta horri lotuta, ba, bueno, sortu dia Arrasaten hainbat, ba, bez bereziko gune, ba, udalatx moruen, edo santagedatx moruen, edo kurtetxiki moruen, ba, apur bat bertan dauzen habitatak berreskuratzeko, edo huesen habitatak berreskuratzeko, eta habitat horrek sortuta edo dauzen lekuetan kontserbatzeko helburuekin. Orduen, ba, bueno, ba, bai, ba, hor sortu diain bat gune, eta ba, gaurko kasuen horietariko bat duko ba, kurtetxikiko eremua. Eta hemen Kurtzetxikiko eremu hortan Josu, bueno, zela hauen eremu hori eta zela dau gaur egun. Bueno, eremu hori garai baten ba kutxarena izan eta bertan euken ba pinudi bat. Horren aurretik, orain dela 30 bat urte edo bai izen ziren hor bi zute, ni gogoratzen dutenez bi bai, gutxienez. Eta gero ba kutxaren esku geratu ziren lur horrek, pinudi bat egonda hor ba 30 urtetan. Lur sailaren zati baten eta bueno ba kutxa udalak eskuratu zituen lur horrek kutxari erosita eta bueno ba 60 hektare hoietan zerrein izen zan ba bueno momentu baten erabaki biherra egon zana eta bi helburu gure izan die hor hartu dien erabakixekin bi helburu lortzia gure izan die ezta alde batetik lehengo sektoria laguntzia bultzatzia eta bestaldetik balena itxatu duten habitat natural hainbat habitat naturalen kontserbazioa edo berreskurapena bultzatzen. Bueno, ibilbidean apurtxo bat aurrera inju, Josu, udaletik hainbat eragilekin elkarlanien ibili zai, ezta? Ba bai, lehen aitzatu ditugun babes bereziko gune hoietan, ba badauz bi gune, bata Kurtzetxikikoa eta beste bat. Udaletxiak Arrasateko parrokiziei erosi berri dotzan 3 hektareetako gune bat hor akein onduen. Bai, ba horreik nola garatu, ba eta zer egin hoietan, ba eduki dugu ba laguntza hundixa ba hiru elkartena, ezta? Alde batetik Besaide elkartia, Mendizale elkartia, beste aldetik Naturtzaindia elkartia eta bestaldetik Sustraibarri elkartia. Gure dota aipatzia horixe, ez? Hiru elkarte horrek eduki dauen inplikazioa eskertzekoa dala eta eredugarria dala eta gainera udal batentzat dala beharrezkoa egotia holako zirikatze lan bat eta kanpotik, ezta, herritxarren aldetik oso interesante ikusi dugu lau. Hemen txegauz, bueno, ba, Besaideko Aitorrekin, Aitor, zeuek apurtxo bat Mendizale elkartetik nahi izan duzue, ba, Kurtzetxiki, ba, bueno, aizialdi ikuspegitik, ero, bueno, komenta egin ustazuna aizialdia, baino geixa un jartu gure izan duzuela ibilbide honekin eta, ezta? Bai, alaxe da. Claro, Mendizale ikuspegi batetik iruitze jaku, kirola baino geitxu dala Mendizaletasun hori, ez? Eta herri ikuspegi batetik ba ekipamento horrek ero izenbidiela, bueno, ba arataudo jaizen kontu batzuk, ez? Ikusten dugu herri bidia diena herri egiteko bide badiela, ez? Eta orduen kerizpetik atarat bidezar horrek emungo euskula aukera ba gure ondare kultural, evidentemente natural, historiko eta ezauketako bidia. Eta bide horrek eingo gaitzula hobeto ezautu arazi gure burua ere, ez? Eta ba hori udaletxekin lanien ikusitza horren biesan berreskurapen lan hori ikusten gauen benetan garrantzi berezia edukiko zela Kurtzetxiki ekipamentu hori herritzi bertatik ze joera ukido baiara honetan kanpora joateko itxuri lanerako
bailara bihurtu da urte askotan, eta iruitze jaku buelta mugi jakola hori, eta kasuen hau da, ba, kurtze txiki bihurtzia erriti bertatik disfrutetako, gozatzeko, mendi bilbide, ba, zuk esan zumoren, aizialdirako gune, guzti hori, ustartzia, ez? Eta horretan ibili gare, ba, udaletxekin elkarlanien. Saihesbideko bidea pasata, hortzen irudietan ikusten duzuen bide hori hartuz gero, kurtze txikira joateko bide motza hartuko dugu. Aldiz, beste aldeko bidea hartuta, kurtze txikira joateko bide luzea hartuko genuke. Bueno, Aitor, komenta idazu, ze zaugarri dituzte bide honeik? Bueno, aztenko esango neuke, bide homologatua diela. Gipuzkoako Mendizale Federazioekin batera einako bideak. Horre gure hau esan, markaje zehatz badaukiela eta luzera baten barruen dauen adibidez hau esan dozuna, luzia, perre bat izango litzake, luzetxuegoa, arrasatea etxabeta eta oinatiko mugetaraino erango gaitxuena, eta gero handi bueltan tontorra eta berriro arrasatera. 11 kilometro ingurukoa. Hori da, 11 kilometro ingurukoa izango litzakena. Uh-huh. Bestia aldiz, motza, SL bat izango litzake, eta horre behar hau zehatz batzu dauzka, eta hau motza da, eta bereziki gomendagarria astera doian edo norrendako. Tontorrera doia baitxa, eta evidentemente zehozer igoen bie da. Baina gero, zehar aldi luzetxue dauzka, eta eroso itxeko bidea pentsatu du izen dela. Bereziki txikinekin eta joateko aproposa. Bide txiki horrek 6 kilometro eta erdi inguru ditu, Aitor, eta komenta bihar du baita ibilbidietako baten artadi zarra gurutzatzen dauela, eta batez be hori bueno, ba, garrantzitsua dela, ikusteko polilla dela, komenta idazu zergatik, zergatik da garrantzitsu hori? Bueno, lehen esan duen moduen mendizaletasuna kirol jarduratik arata doian kontu bat be bada. Eta kasu honetan Arrasaten badauko berezitasun txiki bat, Artadi kantauriarra. Artadia da baso mota berezi bat. Artadia gainera teorian baso mediterraneo bat izango litzakena, baina hemen dauko bilekuko udalatzen eta hemen kurtzetxekin Artadi kantauriarra. Baso mota berezia, zehaitzik, ba, atlantiarre kliman emuten dan ba, bakanetakoa dalako, ez? Eta Arrasate horroi nortasun berezia emuten gauzkuna. Ez dau besterik bailaran, ez? Eta hori be, ba, balixo berezia daukon enien, sartu dut tontorretik bera, elur zulua ikusteko baitxa, ba, zeharkalditxo bat, lehengo bidezar bat azaleratuz, ba, Artadi horretatik, gozamen handi bat hartzeko, ez? Bueno, eta ezin du jare esan bari, ba, kurtze txiki tontorretik sekulako biztak dauzela, eta herriarek aukeri eukiko dagoia, bizta horrekin gozatzeko, eta ibilbide barri horrek ezauketako, Josu, noiz? Bai, ba, apirilak 26an, dau deialdixe ingo da, bueno, ba, Richard Danak, gure dauenak, etorri den, eta ba, gozatu deixen hor puntatik ikusten dien bizta horietaz, ez? Uh-huh. Merezi du dauelako, eta hola, ba, bueno, ba, ba, kirolapur bateinaz be, ba, esautu likielako oso leku, ba, interesantia. Bueno, ba, apirilaren 26an aukera izango duzue kurtze txiki bizitatzeko, eta edozein momentutan, edozein ordutan ere, aukera izango duzue ona etorri, eta guzti honekin disfrutatzeko. Arrasatetik Amaia Txintxurreta, Debagoiena zuzenean.